Txik-txak zaleok. Ordu gutxi barru, Gernikan, ez hemen Donostian, nagoen lekun, jokatuko da bigarren finalerdia Winter Series txapelketaren barruan. Lehiaketa partida estu ematen du. Niretzako favorito ez garbiak, baina pareja bat aukeratzerakotan Goiko eta Etxeto aukeratuko nituzke. Baina beste bikoteak, Barandikak eta Lekek badituzte euren aukerak. Goikok ez du ezer demostratu behar, eta azken partidetan ikusi da nahiko gorputz forman dagoela, sasoiko ahalmena badauka, errematatzeko garaian ere erreparori gabe errematatu du, eta itxura ezin hobea eman du. Bizkarzain bezala, Etxeto lapurtarra, badaki zer dan goi maila jokatzea, eta berez nik usten dut sorpresa gutxi emango digula, eutsiko diola partidari. Nun dago partidaren gakoa? Aurreko kuadroetan. Barandika eta Leke txiripaz sartu dira finalerdian. Ez dakate ezer galtzekorik printzipioz, baina presioare izango dute. Etxean jokatzen dute, zalegoaren aurrean, eta horrek abantailak eta desabantailak baditu. Partida aurrera atera nahi badute, Barandikan esku dago neurri handi batian. Nortasunarekin, identidadearekin, erreparori gabe, aukera dakanian erotu gabe, tantua bukatu behar du. Erakutsi behar du, goi mailan, elitean, punta-puntako pelotaria dala. Eta hortarako gaudauka aukera ezin hobea. Peloteoan ez dute aurrera aterako partida nire ustez. Aurreko kuadroetan erabaki behar du. Eta horretarako Xabi Barandikak dauka giltza. Aukerak izango ditu etorkizunean, baina gaurkoa paregabea da finalera iristeko. Bere esku dago neurri handi batian. Besterik ez, bihar partida ikusi eta gero, beste azterketa txiki bat egingo dut. Ondo izan, agur.